Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Kaixo, ongi etorri gure saio berrira. Hau gure lehen podcastka izango da. Beste ahotsak izendatu dugu saio hau. Eta hemen nago Mamaduekin, dankan elkarteko gure beste kide bat. Eta hemen dauka gure gonbidatu zein da Mamadu, zein gonbidatu karri dugu gaur. Bai, kaixo, gaur etorri da Sambu Jabi, Bai. euskal aktoria da, eta, Iruña jaio nintzen, Bai, hori da. eta, txikieten bizizat Zumaia. Zumaian hori da. Bai, ekia guzoan batez ere. Aha. Eta, niretzat plazerra da, eta eskerrik asko, gonbidatzetikan. Bai, ongi Bai, etorri. eskerrik asko. Hemen aprobetxatuko dugu saio honek, pertsona arresaltratu ezberdinak gonbidatzeko, eta igual hainbat gai ero pertsona txurientzat hainoikoak ez dien gaixak ero, mai gainean jartzeko, ez? Eta, hemen zaitxugu, eta, lehenengo galdera ero pixkatxo bat atzera botako dugu, eta ze izan da Sumaixan hastia aurbeltz bezala. Egia esan da nire esperientzia, azkenean, hori ni jaio nintzen 1989an, eta 8 hilabetekin etorri nintzen Oikiara, eta oso txiki bada, baserri ingurukoa, eta egia esango izan ginen lehenengo beltzak, olako herri txiki batean, ez? Eta orduan, nire ustez, aldia dago herri txiki o oso txiki baten hazita eztia, herri handi edo hiri baten haztia baino. Eta, nire esperientzia hasiera baten, nahiko zaila izan zen, ez? Azkenean, bertakoak ere pixkat digeritu inbertzuten, ez? Bertsona ezberdin batez inoiz ez da hon, eta beltzak, ez? Famili beltz bat, eta enkajatzeat nahiko zaila izan zen, baina gero denborakin, nik uste pixkanaka, hori asimilatzen juntziala, eta ez da egit. Esango nuke, gaztian itzanean txikitan, bai pasan ditula egoera txarrak, ez, adiez bullyinga, ez, ezberdina izatetikan, ez? Eta nire gurasoak eta parte hortatikan nahiko gaizki pasa dute, bai nik, bai nire arreba zarrak, eta bai nire anai arreba danak. Eta, nik uste, umiazean ian handikan etza oso kontziente itituzun ekintzekin, ez? Eta gero, pixkanaka errespetua lortzen jutezea, ala nola. Eta, pixkanaka nik nire tokia inun, ez, amen. Ez da erreza, ez, da igual ondio fenomeno berri bada, ez, 27 urte dituzula esan dituzu. 25, barkatu. Baina lata ondiokan ni irakasle naiz, ez, eta konturatzeza ondiokan hori bullying arrazista inguruan, eta ondiokan ezagutza gutxiagola, ero horri zela aurrein ondiokan bide asko falta itxeko, ez da. Asko falta, garaietan, gaur egun ere, ez, eskolan, kalean, kirola aiten ere, ez, beti izango zea ezberdina, ez dakit. Eta hori, nire adiezoain, naiz pixkat kontzientziatu nahian, artista bezala, pixkat aldaketa hori nimerdala eta oso beharrezkoa dela, ez? Datozen gaztentzako, eta ez dakit, Eta zure gurasoak atori Senegaldarra, ez da? Hori da, nire aitak izena du Mamadu Jabi, zu bezala, eta nire amak izena du Sire Damba. Eta nire aita kedugun... Nire aita sortu zen Samekutan, dala herri txiki bat, eta gero juntzian kedugura bizitzea, eta nire ama da Nafallikoa. Eta nire aita etorri zen 92an, nola gutxo gora bera, eta beha pateran etorri zen, eta pixkanaka, popelak lortu arte, lanian ontzan, Almerian, ez? Nola da, inbernaderotan. Eta horren zituen 2 urte edo papelak lortu arte, eta gero pixkanaka igotzen juntzan. Burgosen ontzan kalian ez dakizen denbora bizitzen. Bukatuzun Lasarten, eta Lasarten ezagutu zituen Sierra Leonako bo pareja bat. Eta etxean hartu zioten, eta lagunden zioten pixkat lana lortzen. Eta lortu zioten lana, nola da, Iruñako mataderoa, ez? Iruñako mataderoan, eta horrontzan lanian, diru pixka batin arte, eta gero ekarri zitu, nire ama eta nire arreba zarrena. Ez da ona helduta ez da bidea bukatzen, ez da beste laberinto luze bat, ez? Azkenean, baitak esatezina, beak zekan buruan, Europara noa,
Europan aukera asko dazkat, daude ez, aukera asko daude, lan emango date, laguntzak, gauz asko, baina gero azkenean errealitatea da oso gogorra dala. Eta batez ere, etorkina zenean, amengoak ikusti dituzte etorkin bezala ezberdina, eta erreztu beharren erustez zail ditizkizue gauzak. Eta niretak, egunero kontatzen dut hori, pixkat eskertuak izan behar gehala, ben jaiotzatikan, aukerak badazko lamenez, ikasi, amen ondo integratu, lan, ikasiz lan on bat lortzeko, eta, pixkat olezen da nire aiten historia. Eta nolatan aktore? Aktore, eske kontua nik txikitan ikusten nula, hau beti kontatzen da, nik txikitan ikusten nuen El Príncipe de Bel-Air, dala telesai bat, Will Smithena, eta karo, ikusten nuen, esaten nuen, ze guai, ez? Baina nahiko gaztia ikusten zen hor da, ze guai, nik iraun nahi dut, ez? Eta orduan, horrekin, pixka piztu ziteiten, zen hori, ez? Artista nahi izan, da nik historiak nahi ditu kontatu, eta pixkanaka, azten nahi nintzen einean, bukatu nun batxillergoa, eta, karo, batxillergoa bukatzen zoazenean, selektibitatea dator. Eta gero, pentsatu behar zut, zi, kasi hor dut, unibertsitatea. Aitak esatzen, venga, irakasle edo mediku, eska oso mitikoa, irakasle, mediku, abokatu, ez? Eta, nik hor dudanekan, hasiera baten pentsatzen nun, zerbait egin berbaet, izango zen psikologia o filosofia. Baina gero pentsatzen hasi nintzen, da esaten nun, baina hau ikasi ez dago, ze irakasle eta hola bizitza guztia, ez? Eta orduan, esan, mitu, ez detingo selektibitatea, eta sartu nintzen antzerki eskola Donostira. Baina lehendikan probatu nun dantzari bezala guazen telesaian, telesai formatu honetan, eta hor dantzari bezala, eta hor ikusi nun pixkat, kamara mundua, aktoreak, danetik pixkat, hor ja, esan nun, nik hau lehetik. Bai. Eta hola, pixkanaka jo nintzen Donostiko TAE eskola, dala Taller de Arte Eszenikaz, eta horrein ditun 2 urte, eta 2 urte eta gero, sortu izteten aukera juteko Madrida. Eta Madriden sartu nintzen estudio izeneko eskola baten, kamara aurreko eskola bat, eta gero hartu ziaten La Joven Kompainia, badala antzeki konpainia bat, eta hor, probak dituzu eta hartzi zaituzte edo ez. Eta hor sartu nintzen, da gero jo nintzen Bartzelonak dakala Afrika Moment izeneko interpretazio edo artisten inguruan proiektu bat, eta daude dedikauta Espainian bizidian afrodescendiente artista danentzako. Eta orduan ekartzi dituzten artistak eta performancerrak eta Afrikatikan, egin ditun Sudafrikako bat, Cabo Verdeko bat, Nigeriako bat, Zimbabweko bat, eta gero beste enez gogoratzen. Eta orduan izan zian 10 egun intentsibo, eta egiten ditun klaseak, eskriptura de kolonial, dantzak, interpretazioa, musika, eta gero performantzak eta ikusten genituen. Eta formakuntza pixkatu izan da neria. Eta bidetxe bat behin dozu, hainbat film. Bai, hori da, hasi nintzen guazenen, 2016en uste dut, eta gero pixkanaka proiektu txikitatikan gero beste batzuk sortu zian, Irun Kartzela websaia, eta ez kartzela manitzen bertzelai bat, ez? Esan nik nekan beldurra pixkat aktore bezala eta beltza izatetikan mati igual paperak edo klitxe dianak, etiketak, ez? Porque hori asko gertatzen da. Eta kartzelan adiez, banitzen bertzelai bat, baina nire historia esan pixka frustrauta, ez? Nik hor dakate saldiat esaten nola, bertsolaria naiz, baina jendak usten du, beltza izatetikan, honen izan berdetela edo, ez? Osa, espektatiba batzuk sortzituela, ez? Eta gero, kartzela eta gero binitun, pare bat laburmetrai, muga, eta mugan adibidez, hor bainitzen etorkin bat, neola fabrika baten esplotatua, eta gero ies itea lortzen, hau beran grabatu genuen, eta iesitia lortzen dut, ezagutzen dut baserritar bat, eta arek laguntzen dit, muga zeharkatzen, ez? Eta gero, laiotze bai, itxaso telesaia, endara gutxetu ezela, altxasu telesaia ere bai, eta oain estrenatuko dugu Faize Mirla. Hori da. Bai, ordezkaritza oraindik, ordezkaritza beltza,
ez da oso ikua, ez? Da igual ondiokan be euskalduntasuna txuritasunakin be bailotzen da, ez? Ni urtero goten naiz espektante, seme alaba ditugu neinean, ez? Aber guazeneko protagonista referentzaturik egongo dan, eta urtero Ez da bala, ez? Ez da bala. Ez, hanik uste, ibilbide hori handikan luzia izango ala. Ze ibilbide hori nire ustez egi bihurtzeko bertako jendeak asimilatu behar du, ez? Ja gaur egun nire generazioa eta generazio gehiago daudela ja euskaldunak gehala. Euskaldunak eta hori nik uste ondo digeritu arte ez dut uste gertatuko hanik. Nik adezoen, faiza egin Irlan bai eta aukera hor nire pertsonaia zanbu da, ni, baina 3-4 urte gehiokin. Eta hor, pixkat, bidazoa ibaian gertatzen da istripu bat, eta nirekat hor pareja bat, hemen euskalduna. Eta hor duen, pixkat da, nirekat hor krisis de identidad, ez? Zer nik adez pelikula hortan, pixkat, baina irunen asentatua, ez? Horra zita ezi, eta hor bizitza badakat, eta beste, eta gero, pixkat, galderak de nire bikoteak esaten dit, bidazoako ikusituzu, Afrikarra dia, eta zu, ez? Ez da gire, etza animatzen etza usartu laguntzea, eta nire pentsamendua da, neza beltza izan, ez dakat zertan, ez dakat, bakoitzak ere bere historiak, ez dakat zertan nik beltza izatetik laguntze hori iteik ez, ze aldrebez izango basan, igual ezen gertatuko, porque ez dakit, itutzen nahi da, eta zuk esatezu, txuriak, ez da, itutzen nahi da, eta zuk esatezu, itutzen nahi da, eta saltatuko zenuke, eta galdera hori da, zuk saltatuko zenuke, ez da, pixkat hori, ez, krisis existenzial de, claro, nire hemen hasi naiz, hemen jaio naiz, hemengoak ez diat ikusten bertakoa, eta gero ni Senegalen ere ez diat ikusten bertakoa, eta hori esatezu, eta oain ze, ez? Eta hori nik gertatu zait, Afrikan egon naiz, bi aldiz honaiz, eta beti hori izan da, esate ziaten, da ibilerakin ja, nabaritzen zuten, ez? Eta esate, zu, espainola zea o frantzesa? Espainola o frantzesa, ez? Eta hori, amene bai, ez? Hori da, ez dakit. Eta hori gertatu izan zait, asko. Gure seme alaba esaten da, bezea, gaitxik ratu noskue tubap, antzen egalen tubap ditzen zaze txurixe eta zega, guzera tubap, ama, tubap zazu. Ja, hori da, karo. Horren, hori hemen beti hori nungoaza, eta hanbe bai, ez hemengoa, hori da, bai. Hori pasat da jente asko, gube bai, nire bai, beti Senegalen noia, jentean eskatu, noiz zoiaz boltak, ez? Karo. Ja, ni zentu izen du, nik amengoa naiz, hori da. Beti jentean, noiz bolta egon duzu Euskal Herria. Euskal Herria, ja ikusti zituzte, bertakoa, ez? Euskal hori da, bai. Horren, askotan oloko galderak esortzen dira. Bai. Horren nik esate, ni naiz munduko gizakume bat, ez? Gizazume bat, eta ez da. Hori da. Ondo, suerte jatzu, ez? Jon Maian esaldi batez, zela da? Jon Maiako esaldi bat ez naizeko nazen. Hori, ugara mundu, ero mundu. Mundua, dana mundua, eta mundua dana zatez. Hori da, bai. Eta oin, minanekin zabizte topera berriz herri, ez da? Bai, hori da, hasi ginen urriak 25ean, eta gabiltz Euskal Herri osotikan biraiten, herriz herri, eskolarrek eragite diteu, eta nik uste oso beharrezkoa dela olako histori bat kontatzea, nik beti esaten dut, azkenen histori hau, neste Ibrahiman histori bat izan, jende asko historia da. Nire aita bera hola etorri zan, jende asko hola etorri da, eta nik uste dala beharrezko histori bat kontatzeko zer, claro, etortzen dienak ere ez dira etortzen guztuatikan. Motiboa da, eta igual, behin herrialdetan eta oso egoera txarrian daude, eta pixkat amestu ite dute, egoera txar hori hobetu nahian, ez? Eta nik hori uste oso beharrezkoa dela kontzientziatzeko amengo jendeei, ez? Ikustarazteko honek bai ondo nahi du bizi, zu bizi izan bezala eta eskubideak badazka hortako, ez? Eta amesteko, ez? Eta orduan, pozik minanekin, bai. Joain jagoaz ez dakit 52 emanaldi edo, eta ekaina arte horrekin egun gara. Eta oso pozik. Eta zuk uste oso zenik askotan zalantzak okitzen dut, ez asko minan irakurri, ero zuri antzesten ikusi ez, eta igual hori, mesu hori, ez dakite
zakitan hitza pena, ero, bueno, pixkate hola ikusi biharrian guztoko litzaidak ez, jendeak salatzeko, egoera horrek bizi izatiak ero hori salatzeko pausua ematia, ez? Askotan galditzen da zegorraz eta bizitzen ari dienak, baina esatu duzu, ostra, guk Senegalean nahi izan ez gero, Juan, gaur bertan ero zeideinke egaldi bat, ez? Eta aldiz, zelako ibilbidean behar duten, ez? Karo, eta batzuk urteak, Eta mamadu badauka beran ibilbidetxua Libiara bidian, Libian, asko dauka historia zaren gutxi bera, hori da. Nire bai txikietan irten naiz Libiara, eta pasain dago hori bidea hori, ez? Karo, eta Libia. Burkina Faso, Niger, Durku, gero ya Saba, Tripoli, eta, bueno, nik uste du politxa, igual, Amet Aztaiu, o zuk egun baten ez, igual, holako histori bat egiten. Pensa biruzu egun bat egiten holako... Holako historia doze, pelikula bat edo esatezu? Hori da, pelikula o... Nik ingo nuke, Claro, ni azkenean, ni esaten bat, nik ingo nuke, hori, zuk esatezu mesela, azkenean holako histori bat salatzeko, ez? Eta nik oso guzti ingo nuke, adiez, badao pelikula izena duna Jo Kapitan ez dakit ikusi dezuten. Hora, indik ez du ikusi, pendiente daukagu. Jo Kapitan, adibidez, bidai guztia oso ondo kontatzen du. Oso ondo, eta zegoarra da, ez basamortua, Libia, hori da. Dana. Historia gogorra da, baina bai politxa. Hori da, politxa. Ezkenan, bueno, zu nahi batekin zaude, ez? Amaregun da bidaia, eta amaregun hori da konstario pila bat. Karo. Hura gabe, janari gabe, diruak etzen dizute, atxilotu. Hori da, atxilotu, eta diru bat ordaindu arte etxeateako amendikan, ez? Eta, bai, esatuzun bezala, salatzeko, nik uste tolako historia kontatzea oso beharrezkoa da. Bai, eta igual ez bakarrik askotan ikusentzunezkoak, oso laburra dia sortuta erdi eta arriskua egon zan pelikula bat de oso antzerakoa, migrazio prozesu ume batena, ez dakizela ditzen zan, Telecinco nibilizian, rekin bueltak. Bai, eta zartuzu, ostra, zemezu gabeiz bialtzen bez, bertan daren Afrikako gabeziak, inkluso zela dia honek, portxaketak, pobrez, ez dakit, zemezu bai, ez? Osa, erakusten da nabe, buelta emateke mundu sistema honi, ez? Azkenean Europak bertan eukidaren zapalkuntza horren ondorio, horri jako buelta asko ematen, ez? Baina bai bertan daren hori agerian utzi, eta pixkatxo bat hori penatik ero, eta orduan berru hauke arriskua, bai, ez? Eta, bueno, nik uste dute minaneko kasuan ez abeznik iragurtzen gau baten irakorri neban, eta mamadu onduan neukan, eta beto, berak niri kontautako historia asko oso antzekuak, ez? Osa, desmoitu hau, eta beste, ez? Eta orduan bai, ez? Azkenean ikusten da, ez? Beran motivazioa esala anaia topatzera joan, ez? Eta azkenean... Guazen etxera berero. Bai. Hori da, antzerka ikusten zuen? Horendik ez. Apirilala bergara etorriko zate, eta gor bagabizue gure lana itxen belkartetik, DBH-ko laugarren eta hirugarren mailako ikasliekin, lanketa bat, eta gero egongo da hausnarketa lehiaketatxo bat, eta gisa da jasotzen ditugu urtero gauza oso politxak ikasleen partetik ez da. Aurreko urtean, omen... Bai, nik uste mugitzen jakuela, batzuk gehiago beste batzuk baino, ez? Logikoa den bezala, baina egisa da beharrezko lanketa badala. Hori da. Eta... Hau gantzerkean adiez, azkenan ez ditu kontatzen pasarte guztia kontatu ezko, antzerkia soluzia izango zen. Baina bai, egoera jakin batzuk. Eta guk pixkat antzerkia honekin, eramate dugu publikoa imaginarioa, ez? Zauko azkenan, estenografia gutxekin, dana irudikatze dugu, baina irudikatze dugu basamortua, basamortuan hor 12 egun galduta, egarriakin, alucinatzen aztezea, hori dana ondo irudikatze dugu, Libia ere oso ondo, segertatzen den atxilotzen zaituztenean, bortxaketak, horako gauza danak, eta gero azkenean, aldala iritsi puntu bat, zoratuta zaudela. Esatetu zer ingo dut, ez? Azkenean, Ibrahima Baldek esatezun, hiru punto matizun, desatizun, bat, kulpa batek kolpatzen zaituenean zeia da bidea berriz aurkitzea. Bi, Algeriaraino, Libiaraino iritsi bazara berandu egida, etxe aurren eduzu. Eta hiru, nik ez dut nire amaren begi ikusterik merezi. Osa, jende asko egongo da hola, bide batin arte,
eta iriztea puntu bat esaten duna, jo, botetuko nintzake, baina uste oain ja ezin detela. Eta aurra joten dira. Eta pixkat, olako egoerak edo hartu diteu, batez ere, ikusteko eta erakusteko ze gogorra dan, hau ere. Eta azkenean da, bakoitzak bere motiboa dazka, baina beti da, bizitza hobeago bat nahi duzu, edo beste motiboa dakazu, Ibrahimak adiez, anaian bila nahizun jun, etxea ekartzeko, eta esateko, hemen atako gaurrea, ez? Bai, azkenean migratzeko arrazoiak mila, eta danak respetagarrixak, eta... Nik 5 urte egon naiz bizi. 5 urte? 5 urte en Libia. 5 urte, 5 urte, bai. Blokeo ekonomiko. Gure epoka da, epoka de embargo. Claro. Eta, sartu bai, arreza da. Ateratzea? Ateratzea oso zaila. Eta 5 urte egon. Eta 5 urte inferno. Infernua, oso gogorra. Nera eta 2 urte edo ontzen uzten. Eta gaur egun han daukak ez, esperientzak eta... Karo. Baina ondo esperientzia eta kontartzen hori nire semi-alabak olako gauzak beba era beti nire semi-alabak atento dago, ez? Zerara posible. Claro, nola posiblea. Posible da hori. Ez que hori da, eta zetuz eta gertatzen da. Hori da, gaur egun ere ez, Bitxarrez, bai. Nei adezaitak ni badakit, gauz asko ez dizketa lanei kontatu. Gauz asko. Ez du kontatuko. Ez daukau kuraje hori. Ez que hori da, ni izan zinantzala. Hori makillauta, bizauta. Hori da, esate dugu, basamortua, baina hola, basamortua gaur, Libia, baina hor txegatzea. Ez, da nina, nahiko nuke jakin, ez, pixkat. Senegaretek intzun, Senegaletik juntzan bolikostara. Diro aitea, eskenan lana, eta gero horrez zen, Mauritanitik gora, hori da. Azkenean hori ez, bizi ez da bakarrik, porque Libia ni 5 urte hor, eta ura gratis da, janarisa gratis da, argi bebai, ez? Baina azkenean ez da hori da bizi, ez? Kara. Sentitzen dut han... Leku baten parte hartzen, ez? Eta, gu gutxi bera hola bizi daugok hemen ez, Euskal Herria ez. Parte bat hartu eta... Eta hortxe hartu sortzen hasi. Importantzia da hori ez. Ez da erraxa, ez? Horretan egiteak asko esate, anaiarrea guzti baloratu hemen sortu zatela eta daukazun danak eta etekin atatzeko horri. Ondo. Hagu betxean, eusko artista batzuk eta nagusitxan semiak erten da futbolista ez bada, aktore izaten erabela, eta gomendio emango jatzon gurbuko semia. Nire gomendio bakarra izango zen, dazkana ametxo idanak benetan sinisteko, ez? Eta azkenean komentario asko goia, ez? Azten de joan einean, ez? Bai etxian, bai lagunak, bai edo zintokitan, ez? Igual dozinek aldizu esan, hau oso zaila da, ez? Seguru zaude? Ez dakit honekin aurreatako zean, ez? Nire ustez nei adidez gurasuak, nik esan nien artista dinula izan, nik nire lehenengo urtea antzerkia ikasten iskutuan egin nuen. Iskutuan ezer ezan gabe, eta orduan udara hortan sartu nintzen lanean Zumaiako kantinan, eta horrekin aurreztu nun matrikula ordaintzeko eta kotxeko karneta, eta denak golpea. Orduan jazan beste puntua dira, baina kotxeko karnetaka eta matrikula ordainduta, ja ez da batzea bueltaik. Orduan ni balio izan dit ezezko dan horiek baezko bihurtzia. Zuk ezitzezatezu eta zu zintzen nahi esateko enaiz gai. Nik ez motivazio bezala hartzen dut, oain nik ingoet bizitza lagakoet hau egi bihurtzeko. Orduan, nire aholko izango zen, sinisten duen dan edo dazkan amets danak eta benetan ondo sinisteko ondo utzi eta amorez ematia. Bai. Azkenean nahi izan ezkeo eta zuk benetan pintzatzen bali mazu lortzea posible da. Zinezkoa ez da ezer. Hala da, zinezkoa ez da ezer, ez dakit. Orduan hori izango zen. Ondo, mesu politxa.
Bueno, eskerrik asko. Eso, bai, placer bat izan da, menotia, bai. Bai, oso ondo. Bai, eta Dago, asko ikasi hau momentu txiki batekin zurekin. Bai. Lehen esan duzunez, nera euskara da. Ez, baina, eskena makizu beti moldatu itega eta bai, ez. Euskara kaleko euskara handikazio. Nik nere kasu lehengo etorri naiz, Euskal Herrian. Bai. Baina bizara bakin eta arantzale juginaz ondaru. Arantzale ontzunean, bale. Lehenko markinan eta gero bale. Gero hori ez. Claro. Igual ez daukat denbora asko junik euskaltegi ikatzen euskara. Horregatik jentiakin, kaliakin. Kalean errazago du. Arrezago, ez? Arrezago, nire zat, Euskeran, denak euskera eta pixkanaka... Hori da, hori da. Eta hori ez, eta... Bidaia horik Senegalen juten taldiakin. Claro. Da auto-barnetek bestela, ez? Handago ikasen nire kontu, eta jentiakin hane ikasen. Hori ez guaia. Ikasen nago gehiago euskaran, guai. Zer nire gure sasaiatu zian, euskaltegia, bezate zuten, nola, bai, hori da, eta zehoti zian, baina zatu bazten, oso zaila da. Bai. Dankan, oiak ugolotxina itxundan bezala Senegalderaz, pixkanaka, lortuko zure helburu bat. Hori da, bai, mandingoz dondin. Bai, dondin, pixkanaka. Bai. Plazer bat izan dut, bai, latzo. Eta, hor zuen seme alabak eta esagutu dituten, Hori da, eusunian, onbidatuta zarete bergara. Konzeptua da hori, poliki, zabaltzen gauzak, okera bali bara, men jente etoriko za, hola ez, berbak, eta... Hori da. Eta hori, beste ahotsak, ez? Beste ahotsak ikustarazteko, ez? Eta beste mesu batzu. Hori da. Garrantzitsua da. Oso. Bai. Beste ahotsak. Beste ahotsak.